Sí.
son 9 la raya, o sea que ahora voy a probar. Como va con un par de minutos los gráficos. ¡Fuera! ¡Fuera!
baloia Josuri, honen errematea. Eta urrundu egin du Inigo Etxegaraik, baloia zuzenean kanpora. Baloia Rubenek berak aterako du. Armaia inguruan. Jon kamararekin, honek luze, Ibani, honek Josurekin jokatu, Gorka kartu, Erne, horra riskue izan badaiteke, Josu, eta jaurtik eta ondo moztu du Beñat Kondek, bokaldi ondan egin du Turinek orain, Albertik atera ondoren, eta beste galetik aterako du orain, Turinek, badiru dio beto sartu dela partidura, Beti gazterentzat garaipena garrantzitsua bada ere Turinek desente gehiago dakala jokuan esan dezakegu. Ilala bizikoa ez dela ere esan daiteke, baina gaur galduzkero aukerak era bat ez bada ere bertan bera geratzeko hau. Arrisku handia dago, hortxe Richardek alboko sakea luzatu eta Julen Tellechiak gora junda ederki hartu du baloia. Ta luze emango dio. Hortxe. Jon Kamara, soperenarekin gora, azkenean baloia Richardi heldu zaio, honek kontrola, erregatea egiten saiatu, eta barrazaiak albotik irten dela adierazi du, albotik aterako du, beti gaztek, Beñat Kondek, Erki egin du lana. Ha, berak ateko du. Albotik berriz. Luze. Kamara kendu egin dio baloia. Txoperen ari. Horda, leharte. Julen Baldesekin jokatuz. Honek luze. Gorka bilatuz. Baina, Mar Zabalerak moztu du. Buruz leharteek ere. Baita Unai del Portok, Ibanek eta Unai del Portok tupuzte egin dute, hor da, berriroa Aimar Zabalera, luze, Iker Leharteren bizkarrera, ez da kontrol oso ona izan, baina baloiarekin gehatu da, hamar zenbaki txoperena, baloia Ibiriari eta honen errekortea, errekorte saiakera, ederki moztu du, hortxe, larri zen, baina bai gure aurrean izan da, eta jokozkanpo, gutxigatik izan bada ere, asmatu du marrazainak. Ederki. Arriskutsua zen, eh? Metro erdi bat atzerago atera izan balitz. Hortxe, izango zuen Gorkak aukera. Hortxe. Julen Tellechia, baloia. Jokuan jartzeko prest. Berriz ere, luz, emango dio. Hortxe, luze, eskuine galera, buruz luzatu du Kondek, baina Tellek urrundu, baloia berriro hortxe, txoperenak ederki jetxi, egalera zabaldu. Egaletik jokaldia egiten saiatu da, Ubiria, hortxe da, baloiarekin. Tarte txikian, jokaldia egiten, azkenean Josu moztu, urrundu, eta baloia berriro ere, beti aztek berreskuratu, Zabalerak atezainari, eta hortxe. Tellechiak luze, zuzenean kanpora, Turinen aukiaren ondoan. Ander, Tellechiak aterago. Ezkerregalean, Richard bilatuz, Richardek bizkarrarekin Gorkari, hortxe, lau berdeen artean, Zabalera, errekortea egin eta Zabalerak moztu, Turinen aldeko lehenengo kornerra, ja, ikusiko dugu. Orduaz, Gorka eta Josu, kornerra ateatzea.
Arbelaitz eta Otxoteko hor are hartzean motzean joka ez dezaten. Gutsuko dugu, Gorka jarri du baloia. Gorka berak atera, motz. Richardek korpoz ikutu, minen zuzenean kanpora eta ateko sakea. Beti gazteran alde. Hortxe, teietxea. Luz emango dio beste behin ere. Partidua berdindu egin da. Zeo txoteko kamararekin borrokan, ies egin dio, ordoa iban. Pase ematen saiatu da, arbela itzi, baina lehartek moztu Gorkarekin, ondo, honek zabaldu Richarri. Richard eta Zabalera, antzeko gorpuzkera duten bi jokalari. Richardek ondo eutsi dio baloiari, Ibanekin jokatu batzera, honek kamararekin. Kamarak zabaldu berriz Ibani. Iban erdiratzen saiatu eta hortxe. Kornerra, Maiak zuzenean. Kornerrera bidali du, urrundu. Eta Turinen aldeko bigarren kornerra, Josu katerako du orain gontan. Txedoaz. Famoso tale arte, errematera. Beti gazte talde guztia area barruan sartuta. Iban estretxa atezainaren ondoan, baita famo ere, Josu katera, bigarren zutuaina bilatuz. Baina... Iban bazi joan baloiaren bila. Baina... Maia beti gazteko kapitainak oztopatu du eta zuzenean ateko sakea. Hala adierazi du epaileak ere. Ordua, Teietxea, baloia jokoan jartzera. Luze, berriro ere. Hortxe, nahi. Famoso kondo buruz, Ibani heldu zaio, honek hortxe, Gorkita, Gorka aurreratu egin da, baloia eutxi, presari gabe, minen hor berde asko inguratu zaizkio, eta azkenean epaileak, falta adieraziru, Turinen aldeko falta, baloia gelditu egin zaio, horran kartean, eta hori aprobetxatu dute, zait, Otxoteko, izan den, falta adierazi diona. Zenean, Turinen aldeko falta, zelai erdia pasata. Ander Telleriak, jarriko jokoan baloia, leharterekin. Honek diagonala, nahi del Puerto bilatuz, baina errez. Julen Telletxearen zat, eta erne, honek azkar atera kontraerasoa bilatuz, Arbelaiz Telleriarekin. Telleriak moztu, baina hor Otxoteko haze abiaduraz. Nagusitu egin den, erne, eta hor ez aldaba jokoz kanpo, ez? Ateko sakea adierazi du, baina hor txerakutsi du beti gaztek, kontraerasoan sor dezakeen arriskua. Koiko jokalarien abiadurarekin. Hor, Otxoteko eta Arbelaitzen artean ia egin dute. Aukera, zer ezean geratu azkenik, baina gutxi falta izan zaio. Luze, Julen Baldese. Richardek buruz luzatu Josuri. Josu gehiago luzatzen saiatu da Gorkarekin jokatuz, baina moztu beti gaztek. Eta, Richard eluzatu gurrutxagak urrundu, aloi arbela itzi, Ander famoso aurreratu zaio. Baina, hola, nahi del Puerto borrokan, txoperen arekin. Ederki, Ander famoso lurrera joan da, Richardekin jokatu honek, baloia eutxi, azkenean, baloia kendu duete. Bizan baki duen, peinat kondek, baina falta adierazi dio.
Turinen aldeko falta hor Ubiria Ander famosoren sarrera den ondoren lurreak min hartuta geratu da zutitzen ari da epailea ondo dagoen galdetzera funda Txada Gorka katerako du falta Beti bestaren aukiaren ondoan Arean sartu Richardek luzatu Baroia Famori Honek erdiratzen Kozaiak eragin eta kornerera Idali du Maia kapitaina Hortxe, beste behin ere, Josu eta Gorka. Maloianen inguruan. Beti gazteko bi jokalari ere. Hor, hau man. Atzimetrotan atera du. Gorkak, atzera. Erdirak eta Rubenek, ez zen txarra, baina. Motz xamar gehatu da. Urrundu. Beti gazte, gederki, Rubenek, baloia Josuri. Hortxe du arriskua, baloia Gorkari heldu zaio, Gorkaren erdiraketa eta hortxe zutoinera eta oste gelditua eta ez dute sartua. Sinistu ezineko aukera, haze aukera galdu duen Turinak. Haze aukera, lehen errematea ez dakit. Ander famosok ez duen egin zutoinera, erretxazea hor heldu zaie eta Julen Teietxeak izugarrizko gelditua egin dio lehenengo eta gero Iban Estretxa eta Ander famoso beraren artean nik uste ez dira elkar ulertu eta ezer ezean geratu da aukera baina izugarrizko aukera galdu du Turinek markagailuan aurre hartzeko Beste korner bat, orain beste aldetik Josu katerako du, bera bakarri zunda Motz geratu zaio. Berriro ere baloia berari. Gorkarekin jokatu. Gorkak berriz atzera Josuri onain ardirek eta ona da. Hortxe Iban errematera. Baina ederki urrundu du. Etxe garaik baloia Rubeni. Honek ezkerrez diagonal ederra. Eta joko ezkampo. Hala, egongo zen. Duda izpiruk ez duzan. Marrazainak banderatxo hartxatzeko garaian. Eta hala adierazi du epaia. Baloia beti azterentzat. Hortxe, etxe garaik jarriko du jokuan. Luze. Gurrutxak gehiago luzatu. Hai ba. Ubiriak gehiago luzatu. Konderen korrikaldua bilatuz. Zena Turinek urrundu, kondek berak aterako du albotik. Zeperen arekin, honek bueltan, zera. Honek el puerto Julen Baldesi, honek luze urrundu, hortxe doa, korka uiriarekin. Ez, etxe gara irekin, barkatu, zenean urrundu. Luze, hori txarra da, Iban Estretxaren abiadura bilatuz. Iban Estretxa, txarrekin, Gorkarekin jokatu, honek atzera Richarri. Honek zabaldu beste galera Josuri erdirak eta bikaina, eta hortxe falta adierazi du. Argi eta argi. Area txikian, atezaina ikutu du. Richarri, zekan guztiarekin junda baloiaren bila. Eta baloia eta atezaina ere sartu behar balu, ala egingo duke. Arbitroak, ere bitziz ederki, falta adierazi du. Luze, Teietxeak, Gorkak, kontrolona, atzera Unai del Puertorekin, honek Ruben Cuadradori ondo, Ruben Cuadradok, maiaren bizkarrera Gorka bilatuz, ondo gurutzatu da, zabalera, Luze, arrolaitzi, hau txoperenarekin jolasten saiatu da, Gafamoren, urrunketa zuzenean kanpora.
Bueno, lehenengo 20 minutu hauetan Turina gainetik dabilela esango dugu. Izan diren aukera apurrak haren aldekoak izan dira eta hortxe, baloia ando famoso atzera Julen Valdesi, arbelaitza doa honek luze ordua Gorka baloiaren bila Erne gutxigatik hor etxegaraik buruarekin ikutu ondoren Iban estretxari ia hankera heldua zaio. Bueno, lehen aldiz motxean Julen Telletxeak maiarekin honek egalera gehiago zabaldu ordokirekin. Ordoki atzera Gurrutxagari. Ordoki berriro. Baina baloia galdu kamarak erreskuratu. Turinentzat, horrek Josuri. Eta Ederki zabaldu beste galera. Berderik ez dagoen tokira. Telleria Gorkarekin. Hortxue bien artean. Ea, Gorka erdirak eta ustela. Kusiko dugu. Bai, betiazte norbait ikutu ondoren. Kornerra eman du epaileak. Ba, beste korner bat, Turinaren alde. Dozen ardira iristen ari gehala, esango nuke. Beti ez den momentuz bakarra, eta du. Hortxe, Josu baloia jokuan jartzera. Gorka gerturatu, motxian. Josurekin, Josu katzera Ruben bilatuz. Honen erdirak eta oraingoan ona da, baina... Julen Telletxeak moztu eta Erne. Beti gazteren kontra erasoa, Julen Telletxeak geizki, zuzenean kanpora, ordokiri emandako pasea, eta horri eskerrak ez din izan du kontra erasoan atera beti gazte. Hor dakala arriskua. Hortxe, Tellek, Richarrekin, baloia galdu, Richarrak, Luze, Argelaitz, zeraka ematen saiatu, baloia Richarri heldu zaio, Ederki babestu, ezen txarra, Unai del Portoren ideia, ez zuzenean kanpora, ez Gorkak eta ez Ibanek ez bai diote ulertu, albotik aterako du, Kondek, Gorkari, joan zaio baloia zuzenean, honek kamararekin jokatu, ondo, hor, Turiniko jokalariak, Ander Telleria Gorkarekin saiatu da sakonean jokatzen, baina beti gaztek urrundu, albotik berriro ere Telleria Gorkarekin. Baloia berriz ere Turinen alde, metroak aurreratuz, kornerko banderatxoaren ondoan, Telleriak luze aterako duela, badirudi, Richard bilatuz, hortxe da. Richarrek guruan dituen guztia lurrera bota, baina hala ere baloia ezin izan du hartu. Eta Telletxearen eskutara, honek, luze, jendeman, maiak luzatu ordokiri, orda, Ruben eta Unai presioan, Gurrutxaga luze saiatu da jokatzen, azkenean, Ubiriaren pase sakona, Julen Valdesi, zuzenean. Hor da, Julen Valdes, presari gabe. Ez dute, ez talde batek eta ez besteak arriskurik hartu nahi, joko hasieran. Julenek luze, Gurrutxaga Richarrekin. Hortxe da, txuperena. Egalera zabaldu. Atzera, txoteko konderekin, konde etxegara iri, berriro ere konde, moluze jokatu nahi izan du, Telleriak moztu nahi del Portori baloia, egalera zabaldu, eta Erne, Richarrentzerik bada, ez gutxi batik, baina zuzenean kanpora, beti gazteren aldeko alboko sakea, azkar atera du, maiak, txotekorekin, txoteko txoteren ari. Txe, herri gore txoperena, ondo Gurrutxagari, maia, nahi del Puertok, Ubiria orain baloiaz, Rubeni moztu, baloi sakona,
Hortxe, zeperena, argolaitzekin jokaldi egiten saiatu, zenean, baloia ugiriari heldu zaio, durina ondo detentxan, erne hor, erretxase baten ondoren baloia ordokiri, abiadura bikaina erakutsi du, ederki orain beharte, erretxase errebote baten ondoren jokaldi egiten zaio, beti gazteri, Hortxe, gurrutxak ederki mailari ez dago jokoztanporik, atzera pasea hor jende ugari dago. Ez aldu inorrek atera behar baloia hortik, arbela itzi baloia, eta honen jaurtik eta zuzenean kanpora. Hortxe ikusi dugu. Beti ez dere erasebako beste modua. Aurreko jokalari guztiak alde batera eta bestera mugitzen dira. Baloia azkar mugitzen saiatuz, eta hortxe, izan dute partiduko lehenengo aukera. Arbeleitzen jartik eta zuzenean kanpora. Atetik, Julen Baldesek. Hortxe. Korregala bilatuz, moztu, baloia unai del puerto hori. Zenean teiek, zera famori, unek. Julenekin. Gilenek berriro luze, Richard bilatuz, hortxe, Richard etxegara irekin. Baloi azkenean beti gaztek eraman du. Hortxe, txeperen agurrutxa gari atzera, berriro ere, erne, eta ez, ez, nik erri ustez. Larri, baina gauden tokitik, esango nuke, ez dela jokozkan porik izan. Baina hemen ez dugu behar bezala ikusten. Ruben Cuadrado uste zela atzean geratuta zegoen atzelaria eta aurrera pausua pixkat berandu egin ez zote duen irudimena dakagu. Baina marrazaina banderatxoa altxadu eta horren aurrean ez dago zer eginik. Hortxe. Josu baloiarekin gurrutxeaga mozten saiatu, eta eskua erabili duela adierazi du epaileak. Falta beraz. Turinen alde, azkar atera hortxe du gorkak aukera, eta kanpora zuzenean. Zer egin du ba? Ederki egin du orain, falta. Hors, azkar, aterata, Richardek, mugen du bikaina egin dio gorkak, eta atezainaren aurrean ez ote zuen ba. Ibani pasa izan balio honek bultza besterik ez zuela egin behar iruditu zaigu. Baina, berak bukatu nahi izan eta zuzenean kanpora joan zaio. Ba hortxe, eukidu beste aukera garbi bat Turinek aurre hartzeko markagailuan. Hortxe, Unai del Puertoren falta argia. Epaileak ez du abantaiaren legerik eman. Baina, bultzaka da argi eta garri eman du. Unai del Puerto, gero, kejatu garren. Hortxe, txegaraik, egalera, konderekin, konde, txeperenarekin. Berriz egalera zabaltzen saiatu da, baloia otxoteko, ubiria, azkenian, Jon Kamarak hartu du, honek atzera famori, honek bueltatu kamarari, luze, baloia gorkari heldu zaio zelai erdian. Hortxe, daukatu urinek kontraeraso egiteko aukera, baloia luze josuri, baina luzetxo. Kanpora, ondo, ederki, aldatu du oraingoan gorka elkestaldera, baina... Ez da, josuren abiadura bere virtutetako bat. Hortxe ari da, beti gazte baloiakin. Ederki atera dute horrezkinetei, baina azkenen txuperen ari baloia ies egin dio, ordoki iskin. Leharteri, upe, hor, leharte bigarren aldizkoan zailo bera, eta txartela. Ez da genik, falta pitatzeko modukoa bai, baina txartela ateratzeko modukoa hau zen. Faltaren gati minon, joan den modua batik igualateko zion. Ze ikutu duela bai, minon. Bueno, zenean, falta eta txartela, falta beti azteren alde, hortxe, txoperena, baloiarekin.
arean jarriko duela itxura guztia daka, hortxe da, erakota, nahi del korte gabertu urrundu, aloia otxotekok, luzatu, etxe gara uste dut, zela, buru zeman duena, ahi, bater bueltan, aloia zezenean juleni. Bueno, ba, partido garbia izaten nahi da, zai. Hiru falta izan ote dian. Asko segeio ez. Baina, txartela ateratzeko modukoa zela erak edo epaileak, eta hala egin du. Marrazaiak, banderatxoa jaso. Galbotik aterako du. Beti gaztek, hortxe. Konde baloiarekin. Mugeita maikagarren minutua pasata. Momentu zutxean, eta hortxe, falta adierazi du orain, buruarekin etxe garaik Richardi eman dio, eta paiak faltatu linen alde, hortxe daude, Gorka eta Josu berriz ere, baloian inguruan, beti gaztek lerroa are hartzera atera. Hor jartzen dut pokuan, hor da, Josu, horira eta loratua, atezainaren zaetarra, arazo behiei gabe. Honek azkar ordokiri ederki, Unai del Puerto aurreratuz, baina hor dirak eta eizki, ordokik buruz, Rubeni heldu zaio baloia, erro baldu gabe, Teieri heldu, honek luzatu, Iban bilatuz, Jabal erakurrundu, Ordoki eta Txoperinaren artean. Bai, bai, argia. Txoperinaren paso sakona. Horain, erki, egin dute pauso aurrera, tuduniko jokalariek. Eta marrazainari kostaza jo, banderatxoa jasotzea, arbelaitz, bakar bakarri gatu da, baina jokozkampoa argia zela esaten zake. Hortxe. Iker Learte jarriko du jokuan. Luze. Richard bilatuz. Jabalera nagusitu zaio. Ubiriak atzera. Txe kamara. Ubiriak endu dio baloia. Txoperen ari heldu zaio. Enkartean geratu zaio baloia. Gurrutxagari, honekonde zabaldu maiarekin. Maia gehiago zabaldu egalera ordokiri, ordoki barrura, pase sakona, Ubiriari. Iztene Antuninek urruntza lortu du, baloia Jabalerak, urrundu, Richard heldu zaio, baloia jesten saiatu da, baina kaldu egin du, hortxe daude, Richard eta Josu borrokan, Richard regaletik jokaldia egin saiatu da, Maia moztu, eta teietxearekin jolaztu du, haunek luze, kamara Gorkari eman nahi izan dio, baina kanpora joan zaio zuzenean, baloia beti gazteren alde, albotik, hortxe, konde katerako, konde karbela itzi, Gorka laguntzera etorri, moztu, eta albotik orain, Turinaren aukiaren ondoan, beti gazteren aldeko alboko sakea. Onda aurreratu da Famo, joan kamarak urrundu, baina zuzenean atezainaren oinetara, honek etxegara iri, etxegaraik luze, baina geizki, kanpora bidali du zuzenean, eta baloia Turinen alde. Hor da, Famo marrazainarekin izketan, albotik aterako du, Ander Telleriak, ezkerre galetik, zelai erdian, luze Richarden burua bilatuz. Honek luzatu, baina urrutxak urrundu, maiak aurrera go. Eta erne, horre rebotea, Txoperen ari heldu zaio, lehartei, erne, ordoki bakarrik ate aurrean, eta ze aukera galdu duen oraintxe bertan. Beti gaztek, errebote baten ondoren, leno bezala, Txoperen ari gelditu zaio baloia, honek ederki jokatu du, ordokirekin eta ordokik
Julenen aurrean huts, orain kontraera Soranturina. Gorka, kederki eraman du baloia Josu Bizabaldu. Josu berriro saiatu da zago horazten, baina maiak moztu, hor txerri benek, baina benek moztu eta erdokiri baloia ederki ando famoso gurutzatuz. Luze saiatu da jokatzen, Richardrekin, baina kondek luze, ondo aurreratu zaio teieria, baina arbitroak ez du faltarik adierazi, eta txartela. Txartela atera dio beti gazteko, baina ikusiko dugu, 6 zenbakia, bai, motxoteko hori. Aurreko kontraerasoan Gorkari falta egiten saiatu da, behin gehiagotan, eta jokaldia jarraitzen utzi ondoren, txartel horia otxotekorentzat, ederki epailearen lana orain arte behintzat, zetuzte inorrek kexa egi izateko aukera duenik, baina hortxe, beti ezte baloiarekin. Mordokiri baloiak endu, hor nahi del Puerto Gurrutxearekin kaldu, famoso gogor lurrera, baina txukun, eta hor, sarrera gogorra egin dio ordokik, beharte dio, itxura hori eman du, baina hor jarraitzen du kontraera soan, Turinak, atzean ikamika dago, ikusiko dugu orain epaileak zerbait erabakirik edo hartzen duen, hor jarraitzen du ordokik leharterekin ikamikan, baloia beste aldean dago, kondek, egaletik zabaldu, baloia Telleriak moztu, Gorkari heldu zaio, honek baloia eutxi, eta Julen atezainari pasa dio, honen kontrola, Erne, baloia albotik, eta ez errezalda, Erne, hortxe dator, marrazainak zerbait esan da, Iker Leartek badu lehenagotik txartela, eta hori bilatzen jungo zen. Epaia nahikoa dela ari zaio esaten, bi jokalariei, ordokik badaki, bigarren horia dakala, eta berai. Olako jokaldietan bakoitzari txarteluan ateratzen izaten da, epaien entzaterrexena. Oraingoan ordea biekin itzegin, eta hor moztu du, arazoa. Ikusiko dugu, zemen bat irauten duen. Ederki, Richardrek moztu. Ondo eutxi dio baloiari, Ibanekin jolastu. Honek ederki zabaldu beste aldera. Ordoa Turi, Telleriaren bitartez. Honek zabaldu Gorkarekin, aurreratu egin zaio. Konde, moztu. Albotik aterako du. 29. minutua betetzear. Momentuz fanderian, huts eta huts, partidu politxa ege ikusten. Zan dituzte, erritmo desenteko partidua, aukera parebana izan du, talde bakoitzak, nahiko aukera garbiak esan dezakegu gainea. Arraroa da, markagailua hutsean izatea, baina momentuz utxean, puntu bana, talde bakoitzaren zat. Usuko, oraindik asko falta bai da. Ja, bigarren zatia ere antzeko erritmoa izaten duen. Hortxe, atera, beti gaztek, Ander famosok moztu, Julenekin jolastu honek luze, kamarak erki, gularrez, Gorkarekin jokatu, Gorka Richardri ondo, honen kontrola, Iban bilatuz, pasea, baina kondek moztu, Zeperenak hartu du baloia, hor falta, Turinaren aldeko falta, eta hortxe, txartela Josuri protesta egiteagatik. Txartela. Ba, duela 5-10 minutu esan dugu, falta gutxiko partida izaten ari zela, baina azken tarte honetan nazten ari da. Eta beste munduko ezerra izan, minon. Hortxe,
zabaldu, baloia Rubene kontrolatu irten aurretik, erdiratu, eta hortxe, Zabalerak ederki, Tellechea eskatu ondoren, pasatzen utzi baloia, baloia Atezainan entzat. Hortxe, motxean, Zabalera baloiarekin. Luze, Arbelaitz bilatuz, famo hila gainditu du, ederki Telleri aur gurutzatu eta baloia moztuaz, famo hori baloia, honek luze, baina hor Turineko aurrelariek ez zuten aukera gehiegi. Hortxe, Txegarai, Zabalerarekin. Honek mailari, mailak erdira gurutxeari, gurutxeak ordokiri, ordoki ederki iritsi da hor, hortxe, iskin egin, batari eta besteari, eta horren bai. Famo, Ander Famoso gurutzatu da, Ander Famoso gurutzatu da, aukerako baloia zeukan hor ordokin, Famoso falta egin izan ez balio, eta txartela atera dio, protesta eginagatik, txartel argia, argia. Izan dugu ba, partidua oso txukun hasi dela, faltari gabe eta azkeneko bosta bar minututan protesta gaidea ikusten bata bestean atzetik. Falta gehiagire ez, genion. Nabari da, jokuan gauza asko daudela. Hortxe, Mordoki eta Ubiria, esan unite dela bestia, baloiaren inguruan. Leku politxean dago baloia. Usia kokatu du, Julenek. Eskuin bat entzako egokia dela. Esan goenuke, hortxe, hortik eta atezainaren aldera. Atea ziurtatzera funda eta arazo gehiagi gabe Julenek gelditu du. Luze Gorka bilatuz, honek hortak ederki sartu du bere gorputza Zabalerari iskin egiteko eta marrazainak Gorka kontrolatu aurretik irten dela adierazi du, albotik aterako du kornerreko banderatxoaren ondoan Beti Gaztek. Ordua maila ateratzera. Luze, ordoki bilatuz, ordokik buruz, Arbelaitzi, baloia Rubeni geratu zaio, honek kamararekin, kamararen pasea moztu egindu, txoperenak, hortxe, famoso, Erne, arriskutsua baizen, ondo luzatu Ibane, Richard heldu zaio baloia, honen jaurtik eta baina, suabe, Tellechearen eskutara. Ba, hor izan du, beste arrisku asortzeko aukera, Txoperenak, famoso hori izkin egin izan balio. Erti aurreatu da orain, Ander Famoso, eta Iban, jokozkan poko. Posizio pizetorrela adierazi du, azkarratera du. Erdau, txoteko. Txoteko, Ubiriari. Hor, azkenean Turinek berreskuratu du, Gorka ordoa egalutik. Konderekin, eta ondo gaztu du honek, erasoaldia, alboko sakea, ez dituzte, asko luzatuko duenik epaile jaunak, 10 segundu falta dira, lehenengo zatia amaitzeko, albotik ateratu dinek, Richardrekin, Tellek, Richard baloia utziz, lortu du alboko sakea, area guruan, eta hementxe, bukatuko dela esango genuke, atera, motxean, Gorkarekin, Gorka erdiratzen saiatu, eta falta, Turinen aldeko falta, bau, izango ote da azkeneko aukera, ez dugu ikusi, epaileak, zenba luzatuko duen esan duenik, baloia eskatuz. Ba, nik apustu egingo nuke, hemen bukatuko dela lehenengo zatia. Aukera honen ondoren.
Hor da, Gorka epailearekin hizketan. Gorka eta Josu, falta ateratzeko prest. Otxoteko eta Arbelaitz esian, area barruan. Kokatuta, beti gazte talde guztia. Gorka katera, ona da. Baina ondo urrundu da, hor, zait. Gurrutxaga, horri izan den. Eta ara, hortxe. Hortxe bukatu da lehenengo zatia Fanderian. Momentuz markagailua hutsean.
Thank you.
No puede ser, tío. ¿Qué he hecho yo con el boli? Hemen txegara berriro ere partiduaren bigarren zatia eskaintzeko prest Hortxe Beti gazte aldaketa bat egin du Hamabi zenbakiarekin Teietxea irten da Eta Zerlaian Norden Falta dena Ordoki hor dago Ardelaitz ere Txeperena ere ba, Ubiria Zandan daiteke Zortzi zenbaki duen Ubiria Edo sei zenbaki duen Motxotekoren ordez Horain ikusiko dugu Zurinen aldetik aseran irtendako 11 jokalariak zelaian gainean bi taldeak prest ura gelditu zai bigarren zatiari hasera emateko atzerapen txiki batekin emango dio beraz hasera bigarren zati honek hortxe ikusten dugu Ubiria beraz sei zenbaki duen otxotekoren ordez sartu da Teietxea Otxoteko txartel horia zuen beti gazteko jokalari bakarra aulkira eta bere ordez Teietxea hortxe hasi da bigarren zatia Turin jarri du baloia jokuan baina beti gaztek berreskuratu azkar baloia Ubiria mandako pasean epailearen ganko du eta jokua gelditu baloia berriz ere beti gazteri emango dio epaileak Hortxe, Ubiria berari eman dio. Ikusiko dugu. Ea, bigarren zati hau lehenengoa bezain politxa den. Hortxe, korka egaletik. Zelariari iskin egin saiatu, atzera teieriarekin. Erregoltea, baina moztu. Igaztek, hortxe. Teietxea bilatuz, sakonean, saiatu da Arbelaitz pasea sartzen. Honek jokoztan posegola ikusita bere lasterkaldia gelditu. Baloia Juleni, honek luze, Richardek ederki bularrez baloia zorura jetxi, gorkarekin jolastu, honek atzera teieri, teie kamarari, kamara bi berderen artean, baloia galdu, baloia operenari, baloia sakonean sartzen saiatu da. Hortxe, erne, Arbelaitz ez zetorren eta jokozkanpo, eta hortxe eukidu aukera, beti gaztek. Txoperena jokozkanpo zeboloa jakinik gelditu eginda, baina Arbelaitz atzetik sartu. Eta aukerako baloia jarri dio erdira txoperenari eta honen errematea, suabe, Julen Valdesen eskutara, ba... Bigarren zatiaren, bigarren minutua bete aurretik, aukera oso argia izan du beti gaztek. Markagailuan aurre hartzeko, hortxe, baloia luze, Rubenek, Julenekin, honek urrundu. Unai del Puerto hori, zenean Ubiria baloiarekin, Ubiria txoperenarekin, sakonean saiatu da.
Teietxearekin jokatzen, baina aukerarik gabe baloia Julen Valdesen oinetara. Turina jarriko jokuan, Julen Valdesen bitartez. Luze emango dio Julen Valdesek. Hortxe. Gora. Ze pixkate egiten dula dirudi. Erne hor. Teietxea. Duda izan dute. Famoso eta Valdesen artean. Baina azkenean Ander famoso. Erkiz izan dudu hasierako duda hori. Bigarren zatia. Nahasi xamarra zidela esango dugu. Baloi orain gorkak daka egalean. Nahi del puerto hori. Gehiago egalera, hor kornerran inguruan. Baina, nabari da. Nahien tokia ez dela, egal hortan. Azkenean, Turina berreskuratu du. Josu perdiratu, orain urrun, du jabalera, famoso kamararekin. Eta honek, lasaitasun pixka jartzeko asmoakin. Julen Valdesi atzera. Honek luze. San dugu, nahasi hasi dela, baina erritmo biziz hau ere. Hortxe Richarren erdiraketa luzetxo Ibanentzako, baina gorkak jaso du. Beste galean, Teiek Josuri. Hortxe Josu gorka bilatuz. Jokaldia egin nahian, ederki egin du. Gorkak Teieriarekin, moztu egin du. Ubiriak, hortxe. Etxe garai, luze, Teietxearekin, kamara gehiago luzatu, Ibani heldu zaio baloia, ondo moztu etxe garai, baloia Teieri, honek unai, belkortu hori, baina honek baloia zabaldu nahi izan dio gorkari, zuzenean kanpora, albotik aterako du, beti gaztek, armaiaren ondoan, area inguruan, kondek aterako du, bainat kondek, hortxe, egalera, arbelaitz bilatuz, honek buruz guzatu, kamarak moztu, Rubenek moztu azkenean, baloia hortxe, Iban Ubiriarekin, ez, bai, ba, kostaza jo, epaileari kostaza jo, nek, hasiera batean ere, falta izan dela iruditu zait, Iban berandu iritsi eta zapaldu edo ez, ote duen, iruditu zaigu, baina oso berandu, adierazi du, epaileak falta hori, eta hortxe dago, ba ez dakit, Ubiria, uste dela, lurrean etzanda dagoela. Jokalariak epaiarekin itzaiten. Konde, hori da, epaiari protesta da, baita maia ere. Azkenean, denego zatia, lasai junda hasieran, baina nahaztu eta nahaztu, ez da jo. Erreixa jartzen ari, epaileari. Ikusiko dugu, nola ateratzen duen aurrera partidua. Hala zen, arrazoia genuen. Ubiriari egindako falta, hortxe, zutitu da, errenka pixka bat. Gator, Ubiria egalera. Etxe garaik jarriko du. Baloia jokuan, egiten da, Ubiria, hortxe. Baina, baina tonderi, honek egalerago, arbelaitzi. Arbelaitzek atzera jabalerari, txarra da. Txarra zen, baloi hori, utxarkun da, presiora. Eta behartu du jabalera kanpora botatzen, hortxe, Ubiria. Zelaien sartzeko baimen eske, mandio epaileak. Hortxe, berriro jokuan. Erne. Eskua dirazi dio leharteri, Erne ibili beharko du. Bai badauka. Txartel hori bat, leno ere eman dio abisua. Beti gazteko jokalariak, protestan ari dira. Ez zen txarra hor, Richarren ideia, pasea, zaila zen. Beti azteko bi jokalarien artean, Ibanentzat, ondo gorputza sartuz, gorputu, egalera, duiz ezagaldu, Richarrek, baloia, eutxi, atzera leharteri, honek, arrisku gainetik kendu,
Teie, que galera, Gorkari ubiria gurutzatu eta baloia kanpora, Irunen aldeko alboko sakea, zelai erdinguruan. Ander Telleriak aterako du. Ez dakigu, epaia marrazainarekin izketan ari da. Bueno, ikusiko dugu, ikusiko dugu. Ea azkenean, bigarren zatia lehenengo ezen polita den, eta ez de gehiago nazten, hortze Josu aukera zekan, hor ja, hortik eta bikaina erremate da gola! Gola! No! Turinaren gola! 8. minutua betertze hartzela! Richarden errematea, Telletxe atezainak erretxatzea eta hortxe zegon Iban Estretxa aurrelaria, bakar-bakarrik! Klaseko azkarrena erretxatzea jasotzeko eta baloia saretara sartzeko! 8. minutua bete bezain pronto! Turinak bat, Beti Gaztek 0. Eta gola sartu bezain pronto, hortxe da. Turina aulkia mugitzeko prest. Inigo Salas ikusten dugu prestatzen eta instruzioa jasotzen. Hortxe, baloia bitartean, jokuan jarri du, Beti Gaztek. Hor da, Gorka baloiarekin. Nean, kamarak moztu, Josuri heldu zaio baloia. Honek ondo egalera zabaldu Rubenentzat, Ruben Ordokirekin. Gorputza ederki sartu dio, ez da faltarik. Baloia egalera zabaldu du Ordokik, hortxe txoperena, ederki, Ander famoso, ederki moztu, hortxe Richard, egalera zabalduz Ibani, zabalerak moztu, maiarekin, hortxe Gurrutxaga, Arbelaitzi, Erne hori ona data, hori ona data, Telletxea, eta ez, hor, marrazaina banderatxoa jasota dago, eta jokoz kanpoa adierazi du. Dudazko jokoz kanpoa izan dela. Hemendik ez dugu ikusten argi, baina jokaldia bukatzen utzi du epaileak. Telletxea atezainaren aurrean geratu da, Ruben baino azkarrago ibilita. Julen Valdesek aukera gelditu dio Telletxeari, baina jokoz kanpo adierazi du marrazainak eta hori aterako du. Eta hemen txe, Turinaren lehenengo aldaketa, Inigo Salas, Josuren ordez sartu da zelaira. 10. minutua beteta dakagu, bigarren zatian. Hortxe, Julenek, luze. Baloia, Unairi heldu zaio, Unai del Puerto. Diagonala, Richard bilatuz, Richard gorputza sartuta maiarekin. Kamara buruz berriro, Richardi bueltatzen saiatu da, baina maiak moztu. Hortxe, kamara lurrera, ederki junda. Ederki jokatu du Richardekin honek gorputza sartu du, baina moztu egin diote. Etxe gara ikendu dio baloia. Beti Gaztek atera du, baloia Rubeni. Ederki, ondo, Richardekin jokatu atzera, hortxe da Iban. Richarden erdiraketa, Ibanen errematea, eta etxe gara ikikutu ondoren, baloia kornerrera, hori adierazi du epaile jauna. Zuko dugu, oraindik asko falta da, eta baina momentuz emaitza bikaina Turinen aldekoa. Emaitza honekin, borrokan, tinko jarraitzeko aukera izango bai du talde gorritxoak. Hortxe doa, Gorka kornerra ateratzea. Atera du, penalti puntua pasata. Ander famoso, bakarri zegoen horre errematerako, baina buruaren gainetik metro bat inguru pasata. Kanpora zuzenean albotik aterako du. Beti Gaztek eta hortxe da. Beti Gazteren bigarren aldaketa. 17 zenbakiarekin.
txoperena, beste txoperena, irtengo da. Argelaitzen ordez, Argelaitze bere tokia txoperen ari utzi dio. Osuko dugu, Erne hor, ja, lo hartu du Iker Leartek, Teietxe atzetik antzetorkion, baina ederki erreakzionatu du baloia kanpora botatzeko. Etxe guzti ditugu aurkiko jokalariak berok eta ariketa egiten. Etxe, pase ona, txoperen abatek besteari, bez berriz ere txoperen ari heldu zaio. Ja, urki txoperenak, ordokiri, ordoki ederki atera da, baina azkenean. Baloia Julen Valdesek hartu du. Hortxe. Herriz ere, Julenek luze, Richard bilatuz, luze egi, jabalera guruz, Gorkak baloia lurrera jetxi ederki, Urki txoperenarekin burrukan, azkenean baloia beti gazterentzat. Maiak aterako du. Urrutxagarekin. Honek ordokiri, ordokik txoperen ari, baloia galdu. Eta falta, falta adierazi. Falta, teietxeari, teieriak egindakoa. Beti azteren aldekoa beraz. Zelaiaren irula ordenetan. Atera du azkar. Eta txartel horia, Iban Estretxari falta ateratzen eragozteagatik. Hortxe, ubiriak. Eta nahi izan du azkar. Baina, txartela apuntatzen ari da. Urki txoperena Ubiriarekin Etxean atera Etxe Durak eta ona, baina arazori gabe Julen Valdesen zat Gorka baloia azkar ateratzeko eskatzen ari zitzaion Julenek ezetz, pasa ibiltzeko Atera du, Iban Estretxari Ondo lehertek moztu Jabalera alburuz, eta baloia Turinen alde, ere aukiaren onduan. Hama bosgarren minutua beteta dagoia. Mordu erdi beraz, partidu amaitzeko. Turinak, hirurogei minutu oso txukuna jokatu ditu orain arte. Azken partidutako joera mantenduz. Hortxe, Richard jokaldia egiten saiatu da. Hiruren artean irteten saiatu da, baina azkenean baloia galdu. Maiak egaletik saiatu luze ematen. Zenean albotik azkar. Baloia ondo Ander Famosok egalera Gorkari. Gorkak teierekin. Hortxe du aukera. Biraketa egiten saiatu da, baina ederki teietxeak eskatu du baloia. Eta, bezainak arazori gabe. Hortxe, luze. Hino, salasen moztu. Zuzenean kanpora, albotik. Beti gazteren alde. Alboko sakea. Urrutxak, luze. Ondo, Ander Famoso aurreratuz. Hortxe, hino, salas ubiriarekin baloia Gorkari heldu zaio. Egaleti jokaldia egiten saiatzen ari da, biren artean, Ubiriak baloiak kendu, hortxe Ubiria. Eta falta egin dio Inigo Salasek, beti gazteko jokalariak, faltaz gain, zerbait gehiago eskatzen ari dira. Epaiak ez du, ala ikusten, horra bizaio, Ubiria. Oina erakusten.
Etxe garaik jarriko du jokuan, Zubiria galtzerdia ondo jartzen ari da. Etxe garaik luze, utxe indu Ander Famosok. Iban, txoperenaren ikutuaren ondoren, baloia gortari honek duzatu, jabalerak salto, Ander Famoso bere urrundu ordoa, kamara, eder, kijetxi du baloia lurrera, hortxe, beste aldera saiatu da zabaltzen gorkari, baina pasea ustela, hortxe, Ibon Txoperena ondo egindu jokaldia, utxe egindu Inigo Salasek, azkenean Ander Famoso iritsi da, Gurrutxaga berandu, falta egin dio, baina abantaiaren legea, utzi du epailea, gorkari baloia, hori konderekin, ederki gurutzatu zaio, ederki gurutzatu zaio, bainat konde gorkari, eta aukera ezer ezean geratu da. Hortxe doaz, Richard, lanerako dago, Turina lanerako, badaki emaitza hau bikaina dela eta albotik aterako du Maiak beti gazteren alde. Hortxe, Iban, lapurtzear. Azkenean baloia jabalerari, honek luze. Buruz gain pasatu du baloi hori lehartek, teietxe iritsiko alda, bai, iritsi. Erdiratu ere, txoperenari, txoperena pase ematen saiatu da, ederki teieria gorkari zabalduz. Hor da gorka baloiarekin, erne galdu gabe, ondo atzera teieriari, honek luze, eta Richard Jokozkan potiz etorren, bai, pena izan da, Jokozkan poko egoera batetik bai zetorren, eta arbitroa hor ari zaio, ez du ezertxo ere egin eta, atera du beti gazte. Hortxe, jabalera, Etxegaraidi. Etxegaraik ubiriarekin. Honek irrizte egin du eta honai del puerto baloia kentzea regonda. Baina mantentzea lortu du ubiriak. Hortxe, segitzen du jokaldia egin nahian. Honai del puerto juntza jo lurrera. Hau, lehena opa minun, utxeago izan da. Lurrera jundela bai, kendu dio. Baloia, falta adierazi du epaileak, Ubiriari egindako beste falta berri bat. Beti gazteko jokalariak txarteleske. Egia da, bigarren zati hontan falta gehiago izaten ari diela. Oraintxe bertan Turinari Beti gazteren jokua moztea komeni bai zaio. Eta hala permititzen duen bitartean epaile jaunak hortxe, erdiraketa Rubenek kornerrera Ubiriaren erdiraketa buruz azkar atera dute hor dago Txoperena jokaldea egiten saiatu da, baina zuzenean baloia kanpora atetik aterako dut Ubiriak 20. Minutua beteta emaitzak bere horretan jarraitzen du, Turinak bat, Beti Gaztek huts, Ander Telleria lurrean etzan da geratu da, Urki Txoperenarekin izan dako jokaldiaren ondoren, baina zutitu da, ez errez daukala dirudi, Turinak aterako du batetik, hortxe eskaini da, Iker Learte motxean jokatu nahi izateko, baina Beti Gazteko jokalariak gerturatu eta ezetz Julenek aurrera emango diola. Hortxe, batetik, luze, ederki, Jon Kamarak buruz luzatu, Gurrutxaga moztu, Ubiriari, ontzaio baloia, ezkenean Ubiriari iritsi zaio, honek Urki Txoperenari, Maiarekin jokatu, ederki, Inigo Salaska, Jon Kamara hor moztuaz, hortxe, Ander Famoso ederki sartu da hor Ubiriari baloiak entzeko, azkenean urrundu Turinak. Hortxe Gurrutxagare saiatu da jokatzen, Jon Kamarak moztu, Etxegaraik luze, arazorik gabe, Julen Baldesentzat baloia. Partidua ez dago, lehenengo zatian bezain bizi, baina
Nik uste Turinari ere hori komeni etzaiolako. Behin aurretik jarritakoan. Hortxe, Gorka baloiarekin, hortxe daka aukera, ona, eta hortxe! Gol! Hortxe Turinaren bigarren gola! Gorkak baloiare hartzean jaso du, erretxaze baten ondoren, eta ederki gurutzatu dio baloia! Zutoinaren ondotik sartu delarik, Teietxe atezainak ez erregin ezin izan duelarik. Hogeita hirugarren minutua betetzea ardela. Fanderiako futbol zelaian, Turinak bi, Beti Gaztek zero. Ondo bideratu du oraintxe bertan partidua Turinak. Ikusiko dugu azken hogei minutu hauetan ze gertatzen den, baina momentuz bizirik jarraitzen du talde gorritxoak. Igoerako playoff hoietan sartzeko asmoarekin tinko. Atera du berriro ere Beti Gaztek. Berreskuratu Turinak, partidu bikaina, esan dugu leno, lehen 60 minutuak ederrak egin dituela Turinak. Eta hala jarraitzen du. Oso partidu ona ari dira jokatzen. Astean zehar aulkiko agintariek esango dugu, entrenatzaile, bigarren entrenatzaile, denek esaten ziguten, taldea ondo zegoela, gogo zegoela, eta ari dira erakusten, partidu ederra ari dira jokatzen, Beti Gazteri ez diote bere jokua egiten utzi, partiduan zehar oso aukera gutxitan lortu bai du Beti Gaztek, lidertzan egoteko orain arte erakutsi duen joku hori egiten. Hortxe dago Gorka baloiarekin, albotik. Turinen aldeko alboko sakea, Ander Telleriak aterako du Richarrekin. Hau, baloia eutxiz, Beti Gazteko bi jokalarirekin. Hor jarraitzen du oraindik. Zute lortzen baloia kentzea, kornerraren banderatxoan inguruan azkenen lortu dute ateratzea baloia Gorkarentzat. Hau jokaldia egiten saiatu da eta hortxe joan egin zaio gutxigatik, baina kanpora. Atetik aterako du Beti Gaztek. Da hortxe, bi aldaketa. Talde bakoitzean bana. Alde batetik Turinan, Iker Learte. Zelaia utziko du, bere ordez Miguel Bernal irtengo da, berdegunera, Beti Gazten, Maia, hiru zenbakiarekin kanpora, eta bere ordez, usiko du, ea, ze zenbakiarekin irten den, emezertzia esango nuke, baina, a ber, orain, buelta ematen denean, usiko du, zein den, atetik aterako dute, Teietxea, atezainak, Luze. Osala segitutu, hor da, 18 zenbakiarekin Teietxea. Beste Teietxea bat. Hemen lana izango dugu orain. 18 zenbakiarekin Peio Teietxea zelaira. Hortxe Ubiria, Jaurti eta Julen Baldesek errez gelditu. Hortxe, Luze emango dio. Luze, Richard bilatuz. Ondo, itza sartuta Teile buruarekin Gorkari, ederki Gorkak, oso Teilerekin jokatu, Richardrekin honek. Ondo, luzatu egaletik, Richardre berriro Teileri. Pase ona, salasi, baina honek ezin izan du balea kontrolatu. Ondo, Ander famoso Teietxearekin. Salto eginda Unai Teietxearekin, baina baloia berreskuratu. Zakigu, nio sala zer egiten saiatu den, baina geizki kentzaio albotik aterako du Beti Gaztek. Hortxe, Konde.
Imon txoperen ari, honek ordokiri, ordokik urki txoperen ari, urki txoperen asakonean ederki, eta hortxe, gola, gol bikaina, gola baino gehiago pase bikaina sartu du urki txoperenak, Zurinaren defentsaren bizkarrean, eta Ibon Txoperena, bigarren zatian intentako jokalariak, bakar-bakarrik, Julen Valdesen aurrean ederki sartu du sare barrura, baloia. Bueno ba, azkeneko ordu laurdenerako emozio pixkat gehiago. Bita bat, Fanderian, Zurinak bi, Betigaztek bat. Zurinaren aldetik, Iban Estretxa eta Gorka izan dira golegileak. Ibon Txoperena, Beti Gazteren golaren egilea. Hortxe, Telleriak, zera Gorkarekin jokatu. Nekueltan, berriro, Gorka, baldia egiten, miskin egiten saiatu da. Urrutxagari, baina honek kornerrera. Pena bat, gutxi iran bai dio, bigarren golaren abantaiak Zurinari, baina, esan dugu leno, lanerako daudela mutilak. Hortxe, kornerra aterako du Gorkak. Era du, penalti puntura, Telletxeari. Erori egin zaio, no? Ez dio, zer txere egin? Falta, bai. Zer adierazi du, inork ez dio ikutu? Baloia ez dio ikutu? Ez dugu lertzen. Zer adierazi du? Norbaitek? Ikutu baldin badio, falta eta txartela atera beharko luke, eta ies egin badio eta berriro hartu, falta, baina Zurinaren alde, eta azkenean ez bat eta ez bestea. Bueno, jarraitzen dugu jokuan. Ordokik izan du orain aukera kanpora bidali zuzenean eta hortxe beste aldaketa bat Zurinan 14 zenbakiarekin Jon Almando Zelaira eta Ander famoso kanpora. Bueno, ikusi dugu orain nola tokatzen den taldea. Badirudi Miguel Bernal eta Unai del Puerto jarriko direla defentsa lanetan, eta Jon Almandoz Zeilai erdian aterako dela. Itxura hori daka. Zenean bada ezpada txartela duten jokalariak kanpora atera dituzte bi entrenatzaileek. Hortxe, baloia Gorkari. Gorka, Ibanekin jokaldia egiten saiatu da. Kondek moztu, Etxegara iri. Honek berriro Konderekin, baina honek kontrolo ustela. Albotik aterako dut Zurinak. Bigarren zatiko 30. Minutua bete eta daukagu azken ordu laurdenean sartuta. Momentuz Zurina urrezko 3 puntu. Poltsikoan dituela eta hoiek babesteko lanetan. Atera, beti gazte, txoperen ari, honek ederki ubiriari. Pase zitala zen. Ubiriak Telletxeari eman nahi ziona. Jon Almando zen moztu orain, Nigo Salas, Jorkarekin jokatu du. Gorka ederki Iban bilatuz, baina luzetxo. Ona zen. Aukera, pasea ezai horren ondo atera, hor da. Jon Almandoz, txoperenarekin, urki txoperenarekin, baloia ubiriari. Ubiriak, Ibon txoperenari, orain beste aldera aldatu. Telletxeari, ederki Ruben Cuadrado baloia moztuaz. Orain bai. Ordoki baloiarekin. Atzera Gurrutxagari, honek egalera gaizki, Tamarak moztu baina pasea gaizki eman dio urki txoperenari baloia, erne, jokalari honek.
ikusten bai da, zerbait desberdina duela, erakutsi digu behin minon gehiagotan, partiduan zehar, eta gaurkoan behintzat hor dauka, beti gaztek arrisku handienetako bat, azkenean falta beti gazteren alde, zelaiaren hiru laurden ingurutan, hortxe daude, Ubiria eta Ordoki, atera botatzeko urrutitxo, partidua polita izaten jarraitzen du bi aldetako aukerak ikusten ari bai gea. Hortxe, Jaurtik eta Ubiriak esan dugu urrutitxo zela ondo bideratuta zijuan, baina Julen Valdesek arazo gehiagi gabe kornerrera bidali du. Kornerra beti gazteren alde, hortxe, Urkitxo Perena, baloia jokuan jartzera, hor, beti gazteren jokalarien mugimendua, atera du Bernalek buruz ederki. Hor da, Iban, Konderekin, eta Konderen jaurtiketa edo erdiraketa arazori gabe Julen Valdesen eskuetara. Honek hartu du baloia, Abaleraren presioaren aurrean. Hortxe, luze, Kamarak buruz ederki, baloia Richarri, berandu iritsi da etxe gara eta onain bai, orain bai, txartela bai, argia, txartela argia, berandu iritsi da etxe gara eta ederki, epailea orain kontan, falta eta txartela dira zeiz, lasaitasun pixka, Turinaren zat, azken 10 minututan sartzear gaude, partidua oraindik bizirik, beti gaztek ez du amore emango 10 minutu hauetan, ez daukagu inolako zalantzarik, galdu gabeko liderra bai da. Baina Turina ere hor jarrituko du, hortxe Jon Almandozek atera du egalera Gorkari eta marrazaiak jokoz kanpo adierazi du azkar atera. Ondo moztu du Almandozek Ubiriaren txatzen pasea, hor da Bernal ederki aurreratu zaio, zalda faltarik izan Ordokiko partetik, ez du ala adierazi epaileak, Gorkak baloia jetxi zorura eta orain ederki iskin egin dio, falta argia eta txartela, baina Konderi txartela. Horrari da. Hortxe. Madre mía. Hortxe. Falta eta txartela. Falta eta txartela adierazi du epaileak, Peñat Kondek Gorkari egindako faltaren ondorioz. Bueno, 10 minuto, animoak bero-bero daude. Animoak zelaian bero-bero esan dugun bezala, bakoitzak berea defendatzen bai du. No, bueno, ez da, beste munduko ez errez da izan, partiduan zehar, bai, faltaren bat edo agian. Baina ez da, beste munduko ez errez izan. Da, un problema handiena. Da, un problema handiena jokuan dagoena, nik uste. Dari, jokua bestela nahiko garbia izan da eta. Azkenean. Jokuan jarraituko du partidua. Hortxe, Jon Almandozek aterako du baloi falta. Hortxe, atera, Tellechea Kabilez urrundu, Jon Kamararen kontrola. Baina, falta, adierazi du eta txartela. Hau, lehenokoaren gatik. Bata bestearen gatik, Erne. Ea ez den partidua erabat naztuko azken 10 minutu hauetan. Jon Kamararen kontrola luzetxo joan zaio, Urkitxo Perena gurutzatu, baloiak kendu, falta izan dela bai minon. Txartela ateratzeko modukoa ez dakit nik izan den, baina bueno.
Ala, adierazi du epaileek eta listo, ez dago, besterik ez dago. Arbitroak adierazitakoari kasu egin eta segi jokuan. Atera, Zabalera luze, Inigo Salasek buruz ederki, hortxe. Konde, Telleriarekin, Gorka Salasi, do, hone Jonan Mandozi, honek luze, Jon Kamara bilatuz, ordua, Jon Kamara, Peio Telletxearekin, eta falta, dirazi dio marrazainak, tupuzte egin du, Jon Kamarak, Peio Telletxearekin, falta argia, Zabalera jokuan jarri, etxe gara irekin, honek Ubiriari, Ubiriak, Urkitxo Perenari, honek Peio Telletxeari, hortxe, ardoki, ondo moztu Richarrek, Armandozek ere, Iban Estretxak Richarri, eta Zabalera albora bidali du baloia. Baloia Turinen alde, bere aulki ondoan, epaia baloi eske. Hogeita 19. minutua betetzera doanean, ikusiko dugu. Partidua amaitzeko 6 minutu eskas, falta dira. Eta epaileak luzatzea erabakitzen duna, noski. Hortxe, aloia, Jon Armandozi, urrundu. Inolako kupidari gabe. Baloia beti gazterentzat. Hortxe, Unai del Puerto, kederki buruz, ordua Gorka Gurrutxagarekin, eta falta. Noren falta, ba, Gorkaren falta adierazi du. Ubiriak azkar, Urkitxo Perenari, honek Telletxeari, erdirak eta... Hortxe, ukidu ba, Peio Telletxearen erdirak eta Unai Telletxearen errematea eta eskerrak Julen Valdesen eskuetara junten baloia. Hortxe izan du, berdinketaren gola beti gazte. Atera du Julen Valdese. Ubiriak moztu, baloia Turinentzat. Ander Telleriak aterako du. Luze, Iban Estretxarekin. Hone, baloia babestu, Richarri heldu zaio, Richarre Gorkarekin. Gorka lo hartu du eta Gurrutxa baloia kendu, baina gaizki jokatu du Peio Telletxeak. Potearen ondoren ederki etorri da Richard. Ondo, erdirak eta ona da, eta hortxe! Aze gola! Gol! Turinaren hirugarren gola! Iban Estretxaren bigarrena! Bigarren zatiko 40. minutuan! Richarrek baloia berreskuratu egalean erdirak eta bikaina atera du eta Iban Estretxa Beñat Kondere aurreratuta angulu guztitik sartu du baloia. Gol bikaina hau ere. Turinak pauso galanta eman du partidu aurrera ateratzeko. 4 minutu falta dira oraintxe bertan, eta Fanderian Turinak 3, Beti Gazteek 1. Eta hortxe, beste aldaketa pare bat gehiago egingo ditu Turinak, Iban Estretxa eta Jon Kamara zelaia utziko dute. Iban Estretxa gaurko golegilea birritan zulatu du Beti Gazteren atea. Eta bere nordez Unai Mitxelena eta Iker Irazusta zelaira. Beti Gaztek ere badirudi aldaketaren bat, ez? Ez, itxoiteko dio. Joseba Roteta itxoiteko. Hortxe, ea, nola moldatu duen orain Iker Irazusta. Bueno, badirudi orain hiru zentralekin jarriela jokatzen, Turina. Egalean Iker Irazusta eta Julen Telleria. Ander Telleria barkatu.
eta zelaierdian hiru jokalari, Nain Mitxelena denbora ba, askoren ondoren berriz ere berdegunean, Inigo Salas eta Jon Almandoz aurrean Gorka eta Richard utzi dituelari. Bueno, ba, esan dugu ez zuela beti Gaztek amore emango, baina Turina ere lanerako zegoela, eta hortxe sartu hirugarrena, ea bi minuto terdi partidu amaitzeko, ea lasaitasunez amaitzerik badakagun, baina hor segitzen du beti Gaztek. Baloia urrundu du nahi del puerto, beti Gaztek bigarrena sartu nahi du partiduan berriro ere sartzeko. Hortxe dago Beñat Conde baloiarekin, Ubiriarekin jokatu nahi, Inigo Salas aurreratu zaio, baina ez du lortu baloiak entzea. Baloia Konderekin, Kondek erdiratu eta Ander Telleriaren ganjo ondoren kornerra. Ubiriak berak aterako du. Hortxe erdiraketa, Luzetxo, Etxegarai ez da iritsi zuzenean kanpora, ateko sakea izango da Turinen alde. Izugarrizko emaitza lortuko du Turinak agurrela bukatzekotan. Partidu bikaina jokatu duela esan dugu. Baita, beti Gaztek ere, baina Turinek gehiago asmatu du gaurkoan, beti Gaztek izan ditu aukerak, baina Turinak beriak hobeto aprobetxatu eta hortxe dago emaitza. Eta emaitza honekin, bete-betean sartuko da igoerako playoffetarako sartzeko borroka hortan. Datorren astean, azken jardunaldia. Ugaldetxon, Oarsoaldeko derbia. Emozioz betea. Falta Beti Gazteren alde atera du Beti Gaztek Iker Irazustak. Luze urrundu Richardek ederki haze partidu ari den jokatzen Richard gaurkoan. Jon Almandozek kanpora, Beti Gaztek hortxe Peio Telletxeak. Luze, Ibonte Yetxeari ordoki, kontrol txarra, Jon Almandozek moztu, eta Luze, Gorka bilatuz, Etxegarai, Gurrutxaga, Etxegarai berriz baloiarekin. Hortxe, diagonala, Iker Irazustak moztu, Almandozek luzatu, eta hortxe dago berriz ere, Richard borrokan lurretik, Almandozi eman diota honek urrundu. Turinak ez du baloia bere area ingurutara gerturatzerik nahi, partidua hemen bukatzea nahi du. Pase bikaina, orain Ubiriak Unai del Puertoren bizkarrera, ordoki ederki sartu da, baina ederki gurutzatu zaio berriz Unai del Puerto kanpora bidaltzeko baloi hori, eta kornerra Beti Gazteren alde. Hortxe atera du Beti Gaztek Ubiria baloiarekin, Unai Mitxelena bere aurrean, baita Ander Telleria ere, ederki ordoki iri area barrura, iskin honek, baina luzetxo joan zaio eta baloia berriz ere Richarri. Honek eutxi eta Iker Irazustarekin kokatu. Iker Irazustak urrundu egin du baloia. Denbora beteta dago. Denbora beteta dago. Epaileak lau bost minuto badirudi luzatuko dula. Okerrez banago hori iruditu zaigu ikusi dugula. Azken bost minutuak. Ea ba, ea. Eta orain falta. Jon Almandozen falta. Beti Gazteren aldekoa. Hortxe, baloia eskatu du epaileak. Beti Gaztek aterako du Urkitxo Perena baloiarekin. Bere aurrean, Gorka, Esian, baiarekin izketan. Erdirak eta bigarren zutoinera luze, Etxegaraik luzatu gehiago, Julen Baldez irten da, Inigo Salasek urrundu, Richard baloia berriz, eta honek ederki Gorkari, ordu Gorkak aukera, baina Beñat Conde ederki gurutzatu zaio, eta falta, falta argia, besotik heldu bai du Gorkak, Beñat Conde, hortxe, Ubiria, jarriko du baloia jokuan. Ubiriak luze,
Gurrutxaga bilatu Salas egikutu du baloia eta falta. Unai Michelenaren falta adierazi du epaileak, Unai Michelenak esaten du Jabalerak bultza ez ote dion lehenago, baina falta arriskutsua Beti Gazteren alde. Hortxe, Ubiria baloiarekin. Oso leku polita, ezker batentzat. Oso leku polita, esia kokatzen Julen Valdés. Ubiria kokatu du baloia eta berak botako dula izango dugu. Baina, bueno, ikusiko dugu. Baidakigu, hortxe, telebiztan bezala, Ander Telleria esiaren atzean lurrean etzan da, bada espada. Ordok eta Ubiria, baloian inguruan, baina nire esango nuke Ubiriak izango gula, eta hortxe, atezaina babesten ari zen zutoinaren aldera jaurti du, ederki Julenek urrundu, kornerra, Beti Gazteren alde, hor da, Urkitxo Perenak aterako du, Miguel Bernalek urrundu, ondo, jaurtik eta hortxe, haze aukera izan duen Jabalera, haze aukera, lehenengo jaurtik eta Peio Telletxearen areazkanpo, arraroren bat egin dio bidean baloiak Juleni min hartuta dago eskumuturrean. Lehenengo jaurtik eta gelditu du, baina baloia area txikiaren ondoan gelditu zaio. Bultza besterik ez zuen egin behar Jabalerak, baina baloiari geizki eman ta kanpora joan zaio. Ez zegoen postura egokienean erremate hori egiteko, baina pena bat. Hortxe dukidu bigarrena, pena bat beraientzat, noski. Hortxe, Julenek atera du luze. Maitxo Perenak jarraitzen du baloiarekin, Iker Ridersustaren falta. Hortxe, falta argia, epailea. Adierazi du ederki Jabalerak azkarratera Ubiriari, honek ireki du Telletxeari, Telletxearen erdiraketa, eta hortxe, ez, bai, hola, hortxe, iru eta bikoa, ba, Peio Telletxeak esango genuke, hor, bigarren zutonia azaldu da, Julen Valdésen erretxaze baten ondoren, eta denbora beteta dagoela, marrazainak adierazita, iru eta bikoa adierazi dio marrazainak epaileari, eta hola da, iru eta bi epailea gola nor sartu duen galdezka, atera du Turinak, luze Jon Almandozek, eta hortxe, partiduan abelirara arte, beste minutu balduzatuko duela adierazi du oraintxe bertan epaileak. Hortxe, ederki Ubiria, jokaldia egin nahian, Ander Telleriak ederki moztu du Gorka baloiarekin, ederki, bandan saiatu da hor jokaldia egiten baloia kanpora, Turinen aldeko alboko sakea, jokalariak urduri, bai alde bateko eta bai bestekoak, eta hortxe amaitu da Turinaren garaipen handia gaur Panderian. Turinak 3, Beti Gaztek 2. Liderraren galdutako lehen partida izan da, partidu polita, bi aldetatik partidu ona jokatu dardoa. Bitako batek irabazi behar, eta gukala nahiago eta Turinak irabazi du 3-2. Garaipen oso garrantzitsua, garaipen unekin, 3 puntu gehiago Turinentzat, 14 punturekin, igoerako playoffeko postutan sartzeko pauso ikaragarria egin du. Eta orain datorren asteko jardunaldia bakarrik geratzen da.
Ugaldetxon jokatuko dena datorren larun batean arratsaldeko lauterditan Oiartzun Turin. Ikusiko dugu Oiartzunek gaurko emaitzaren arabera oraindik aukerarik izaten jarraituko duen. Turinak behintzat hala izango du eta sorte pixka eta bima deguan izango gea gaur bezala partidua zuei eskaintzeko asmoetan, asmotan. Besterik gabe gaurko zagurtuko zaituztegu, pozik, gaurko garaipenaren ondoren, beti bezala, gogoratu ondo esandakoak eta gaizki esandakoak, ez kontutan hartu, urren arte, zain dut, ondo izan.